Kaixo, ni Leire Elizon naiz, 20 urte ditut eta Tafeakoa naiz. Kaixo, Telmo naiz, Donostikoa eta 23 urte ditut. Ni Paula Grazaldegi Perez naiz, 22 urte ditut eta Bilbokoa naiz. Me llamo Yasin, tengo 19 años y ahora vivo en Donosti. Nire unibertsitateko irakasle batek mezu bat helarazi zigun inkestarekin, interesgarria suertatuko zitzaigulakoan. Orduan animatu nintzen, oso erakargarria iruditzen zitzaidalako Euskal Herriko beste gazte batzuekin etorkizunari buruz hitz egitea, eta pixkat horrek bultzatu ninduen parte hartzera. Etorkizunako arazoei aurre egiteko espazio ezberdinak sortu behar ditugu edo aurkitu, gure ahotsa pixkat gehiago entzuteko eta Future Game horietako bat zen eta horregatik apuntatu nintzen. Pues yo encontré un enlace de Future Game por Twitter y dije, pues me voy a apuntar, hice la encuesta y bueno, yo lo hice con el objetivo de encontrar una comunidad, ¿no? Encontrar un perfil de personas, digamos, con las que yo pueda expresarme, digamos, pues eso, ¿no? En plan, un poco explorar el tipo de pensamiento que tenemos los jóvenes ahora mismo y contrastarlo un poco, digamos, conmigo y con el resto de personas. Ni betidanik izan dut konpromiso handia gizartearekin eta bizi ditugun erronkekin. Eta The Future Gameen kartelak ikusi nituenean lehenengo edizioan, zen egin nuen The Future Gameeneko lehenengo edizioa, gustatu zitzaidan pila bat beraien ideia, beste pertsonak ezagutzea gizartearekiko konpromiso honekin, eta edizio honetan gehien bat inkestarekin ikusi nuen konpromiso gehiago, eta hori, gogoz betetan nengoen beste edizio bat egiteko. Me interesa un poco todo tipo de problemas sociales, en concreto un poco los temas de salud mental, teoría de género, ¿no? Un poco derechos LGTB y todo lo que es el sistema, digamos, y ver cómo las diferentes visiones de la gente, ¿no? Y cómo cada uno vivimos dentro del sistema. Niri interesatzen zait pila bat beste pertsonekin daukagun erlazioa eta beste kulturekin daukagun konexioa eta hola, eta bai naturarekin daukagun erlazioa. Niri gehien kezkatzen nauen gaietako bat da klima aldaketa. Uste dut badala gaur egun dugun erronka handienetariko bat, ez bada handiena. Baina gero ere kezkatzen nau asko teknologiaren erabila desegokia, zen ikuste dut aukera handiak ematen digula teknologiak gure gaitasuna garatzeko eta gure egunerokotasunean osagarri bat izateko, baina horren erabilerak okerrak eragin oso txarrak izan ditzake gizartearentzat, pertsonen osasunarentzat edo gizartearen antolaketarentzat edo demokraziarentzat. Etxe erosteko oportunitateak, etxetik joateko baita baliabideak eta oportunitateak, eta baita nola politikok ez digute nik kaso egiten medidak hartzeko eta gutan besatzeko. Desinformazioa nagusi da gure gaur egungo gizartean eta horrik asko kezkatzen nau, ze horrek eragiten du guk gure artean dugun konfiantzan, baita ere politikengan daukagun konfiantza eta nola fidatzen garen gure ingurumerarekin. Nire ikasketak nazioarteko harremanak izan dira, eta nire gradu amaierako lana horri buruz izan zen. Nola egin genezakeen garapen jasangarrirako helburu inklusiboagoak, eta hori egin nuen perspektiba indigenak bilatzen. Beraien mensajea da hori, zaindu behar dugu natura eta berarekin ikasi eta respetatu. En cualquier causa, ¿no? Deberíamos de unir fuerzas, ¿no? O sea, crear una especie de
de espacio, ¿no? O así como puede ser The Future Game, ¿no? Que estamos viendo pues, que ha servido para eso, para unir a las personas, hablar sobre los diferentes problemas que tenemos, ¿no? O diferentes propuestas que queremos hacer. Y eso pues, sería la primera parte de pues, algo más grande, ¿no? Nik uste dut lehenik eta behin jendeari boterea eman behar zaiola. Teknologiaren bidez baliabide asko daude parte hartze prozesuak aurrera eramateko, orduan jendeari erakasten badiozu nola sortzen aldiren parte hartze prozesu horiek eta tresnak ematen baldin badizkiozu, komunitateak sortu aldira edo sortuta dauden komunitateetan baliatu aldituzte teknologia horiek beraien parte hartzea, jendearen parte hartzea lortzeko eta etorkizunerako erronkei aurre egingo diegu batera. Las personas LGTBI realmente lo que necesitamos es exposición, o sea, que se nos vea en el día a día, ¿no? O sea, que formemos parte de la sociedad. En el sentido de que no se nos conceda solo ciertos espacios en los que podemos estar como nuestra burbuja, sino que lleguemos a formar parte del panorama entero, ¿no? Que salgamos de ese paradigma y que las personas LGTB estén en todas partes, o sea, que desde una edad, digamos, temprana se nos pueda educar en estos temas, que dejen de ser tabú, ¿no? Niretzako ez daude espazio virtualak edo fisikok gazteak biltzeko eta etorkizunei buruz gaiak edo eztabaidak hitz egiteko eta horregatik da lehenengo arazoa niretzako. Ez daude espazioak gazteentzako biltzeko eta etorkizunei buruz hitz egiteko. Hori, badago jendea, gaztea dena, eta sartuta dagoena mugimendu politikoetan, eta bai iristen direla parlamentura eta diskurtsoak ematera, baina hori ez dago eskuragarri guztiontzat edo guztiok ez daukagu formakuntza horretan parte hartzeko, orduan gu jo behar dugu gehiago gure kuadrilla artean, hau bururatu zaigu, esango digu ondoko kuadrillari eta azkenan batuko gara guztiak, eta esango dugu hau esateko daukagu, beraz guazen bilatzera modua, segurenik izango dela sare sozialetan hori mugimendu bat sortzea, eta ikusi ea gazte gehiago batzen diren. Gure artean, kuadrin artean, gauza horietaz hitz egitea, ez de futbolei buruz edo seskebalei buruz, baita beste gauza batzutan, pixkat interesa jartzean. Un poquito sería romper con el individualismo, ¿no? O sea, de pensar más en común y pensar más como una sociedad, ¿no? O sea, en el que pues pasemos a preocuparnos por los demás, ¿no? Y no solo por nosotros mismos, nosotras mismas. Compartimos espacios, compartimos vivencias, entonces deberíamos de como englobarlo todo y hacernos oír entre nosotros, nosotras y tal. Y, digamos, perder ese individualismo, sí. Gaur egun, esaten dugu asko gizakiak ezabatu behar direla eta natura bakarrik egotea eta hola, eta ni ez dut hori sinesten, zen nire ustez gauza da ikastean nola elkarbizi garen modu osasuntsu batean. Importanteena da politiko edo entitate publikok ikustea beharrezkoa dela gazteekin hitz egitea, porque beraiek daukate boterea eta orduan gu aldeu gauzak asko edo ideiak bota, baino egia esan beraiek ikusi behar dute baliogarria dela gurekin hitz egitea eta hortik aurrera zubi horiek erekitzea, no? The Future Gameko bezalako ekimenak oso garrantzitsuak dira, ze ikusten da nola enpresak edo beste erakunde batzuk kezkatzen dira gure ahotsa zuzenean entzuteko, ez bilatzeko beste ere batzuetan, baizik eta zuzenean guregana etortzeko eta esateko. Aizue, proposamen hau daukagu, zuen ahotsa entzuteko eta gizartera helarazteko. Orduan, horrelako ekimenak oso garrantzitsuak dira. The Future Game saiatzen duena, da lehenengo inkesta baten bidez dauden erronkak eta arazoak ezagutzea. Gero prozesu bat hasi pertsona gazteekin erronka horiei buruz hitz egiten eta elkarrizketa hori sustatzen.
Eta hori bebai, ekintza hauen bidez zabaltzea eta saiatzen red sozialetin eta beste leku batzuetatik gure ahotsa zabaltzea. Agian guk ez daukagu gaitasuna zuzenean parlamentuan sartzeko eta esateko aizue, hau da gure arazoa. Baina bai, parlamentuak bilatzen badituzte gure hitz egiteko guneak non gu mugitzen garen eta gu hitz egiten dugun, errazago hartu dezakete kontuan gure iritzia. Yo creo que principalmente lo que podemos aportar es nuestras vivencias, o sea, y el hecho de que en 2050, si todo va bien, será, digamos, ocupado por la juventud de ahora, ¿no? Beste kanaletan egoten gea, beste hizkuntza mota daukeu, beste modu bat daukau konsumitzeko edo pentsatzeko edo bidaiatzeko, eta horregatik, horregatik nire ustez, superimportantea da gaztei entzutea, porque hori da etorkizuna. Nik uste dut ezinbestekoa dela gazteen ahotsa entzutea, ze etorkizuna azkenean guk biziko dugu bere osotasunean, bai gure gurasoak orain helduak direla, ere egongo diren etorkizunean adinekoak izango dira, baina gu orain gazte izanik denbora gehiago daukagu etorkizun hori bizitzeko eta erabaki behar dugu nolakoa izan nahi dugun etorkizun hori izatea. Gaur hitz egin behar dira etorkizuneko gauzei buruz eta dialogo horretan egon behar dira perspektiba guztiak. Viendo lo que ha venido pasando, ¿no? O sea, en cuanto a problemas medioambientales, problemas políticos, sistemáticos, pues un poquito poner sobre la mesa todos estos temas y barajar un poco y ver, o sea, dentro de 30 años cómo va a estar el panorama. Nire ustez, hau da egunero egin behar dugun borroka bat. Eta Paula etorkizuneko, 2050ko Paulari eskatuko nioke beti gogoratzea beste pertsonak ez dutela bere errealitate privilegiatua bizitzen eta kontinatu behar duela hori, sentsibilitatea lantzen eta gauzei arreta ipintzen. Orain diskurso gazte hau baita mantendu, no? Ez du balio gaur egun gaztean izalako gure los derechos de los jóvenes exaltatzea, sino que baita helduan izenean beraien ikuspuntua respetatzea, entzutea. Me imagino un 2050 en el que, espero, que se respeten los derechos humanos, en el que pues todo el mundo tengamos comida, todo el mundo tengamos agua, ¿no? Y con un poquito de esperanza pues que no sean simplemente resolver estos problemas actuales, sino brindar una calidad de vida digna a toda persona en el planeta y un poquito redistribuir, ¿no? las riquezas o digamos que los países subdesarrollados no estén ya subdesarrollados, o sea que en esa parte que caiga ese pensamiento imperialista, ¿no? Y que pues todos los países del mundo tengan una calidad de vida digna. Gustatuko litzaidake pertsonek teknologia baliatu izana naturaren egonkortasuna berreskuratzeko eta baita mundua bidezkoagoa egin izana teknologiarekin, pizkat hori lortu izana ahalik eta ahots gehien entzutea, komunitate bakoitza enpoderatzeko eta euren etorkizunaren gainean erabakitzeko.